Carmengo jaiak aipatu ditugu eta ainorgan ere hala da Carmengo jaiak dira sardina jaterrikoia sagardo dastaketa erraldoia buru handiak egun hauetan zehar baina baita ere pilota partida kurioso bat ikusteko aukera izango dena izan ere ba ohikoa ez den pilota partida bat izango baita gaurkoan ba pelota apustua izango da Urmen eta Matxain eta Azpirozen kontra, hain zuzen, telefonoz bestalde dugu, gaurko honetan, Iker Urmen eta bertan jokatuko duen, pilotari bat, kaixo, eguardion? Ba, eguardion, bai. Bueno, pilota partida esan dugu, bederatzietatik aurrera, gaurko honetan, zuzeu, beste biren orka, nolatan? Bueno, berez, hori Matxain eta Azpi botatzen apustua, eta nik eutxin nion, agia esan, ba, bueno, zerbait ezberdina egitearen ere festetan, eta, bueno, ikusi genuen aukera politiazala ere, ba, bertako ideak edo bertako herritarrak parte hartzeko, eta bueno, agia esan animatu nintzen. Faia haukat, baina bueno alde guna egingo dugu. Bi baten kontra, ez dakite nik apostuak noren alde dauden, oraingoz? Oraingoz gazten alde, imaginatzen dut, batzu esan diaten ere aldeko apustuen gautela, baina, bueno, saiatuko naiz, aber, irabazten zai esango dut, baina, bueno, bi baten aurka, bat zai gara egizan. Atzo ikusi genuen gainera sare sozialetan Kepa Matxainek nola ja dagoeneko aitzakiak jartzen hasi den eta errandu eskuan ja ubeldura bat daukala eta behar bada ez dela behar bezain ongi pilotan arituko. Beldurra ez. Betiko aitzakia bazpada galtzen badutu, beti aitzakirin badizateko. Baina nik uste bi baten kontra izan da beti bentaja gaiuak batela, nahiz eta ezker eskua ubeldurez bereta izan. Bueno, abilak dire Matxain eta Azpiroz pilotan, erran egia, eh? Bai, osea, pelota goxoko maila horretan, ni uste tan jorgan dauden bi pelotari honena diola. Eta zein da zure taktika, bi baten kontra jokatzeko, gantxoa, bi pareta edo rebotian utzi berri duzu guztiak? Taktika da, nire pelota ateatzea, prez pelota goxoekin egingo dugu apustua, eta nik pelota astuna baterako dut, eta nire, bueno, nire pentsakera da bintzat, beraiek ez dutela mugituko. Hori da teoria, gero praktika jartzea, ba, zailago izango. Beraz, atzo, besta gutxi egingo zenun, gaur ongi egoteko? Ez, atzo txintxo. Larun batean nahikoa genuen da txintxo. Nahikoa genekan rekuperatzen. Akaso beste estrategia bat izan zitekeen Matxain eta Azpirozi atzo edateko hau nitzeman? Hori, behar bat ez zitezun bururatu? Ez, gaina kasualia ez atzo deskantxo egunatzen ainoran, osak, etze hor aukerarik ere farranda egiteko, osak. Bueno. Bueno, ba, ikusteko, intrigatua behintzat bagaude hemen infozazpin ikusteko ba, nola bukatzen den apostu hori, batez ere, ba, Kepa Matxainen ere aritzen delako obabako testigua saioa egiten gu, literatur gizon bezala badugu, baino ez genek egun, bere pilota afizio hori. Ikusteko zer egiten duten? Ba, pilota zaletasuna bauka, osake, tamaiare ona, osake, ikuste partia politia izango gala, giro politia gongo da, nik bueno, ba, ea nola bukatzen duen partida hori, petxatzatu hogeita bira izango dela? Bai, hogeita bi. Atzo esan ziaten hogeita marra egiteko, baina ez. Oi. Handik eritan hasiak. Bai. Earki, bueno, nik zure aldeko apostu egingo dut, eh? Ah, eskerrik asko. Zuko nia? Zeiatuko gara irabazten. Nik ez dakite Kepan eskua ikusita, agian ala izan berko luke, baina euskal, igual, bueno, takuan azpian sartuko du olako burnipuzka bat, eta beste zerbait izango da, ez dakit. Ni seguro la xamarra naiz eta ikusita atzo Keparen eskua, uste dut pilotaka daunitz ez txula emanen. Baina tira, kusiko dugu zer gertatzen den. Hala de normalean ezkerarekin gutxi jotzen dio, osea, que bueno, bere esku horren esku, ya, osea. Rebesa ezin delako eskuz, bestela, rebesa ezin delako eskuz, bestela agian, ba, rebesa egin jokatzen. Hori da. Inoiz ez da berandu alere apostu aldatzeko. Bueno, ba, ongi pasa, herriko bestatan, albezain un fuerte eman pilota, eta bihar jakingo dugu zuen emaitzaren berri. Oso, ondo, ba, mi eskertu behi, Eskerrik asko. Dale, venga, agur.